halako batean, pikotxarekin jotake ordu asko, eman eta gero, iritsi zinen ikustera, hortik hasiko gara, ongi dutzen bazaizu, semea bazuela. Non topatu zenuen, nola, ze haritatik tiraka. Pues justu izan zen, nire eskuetan izan nuen lehenbiziko dokumentua. Ara? Bai, zen Joan Aranburu, ezkontzen zela, maestre Bernat Etxepare, ezta? Eta, karo, ezkontza zenez, erran nuen hau ez da Bernat Etxepare zera, apesa eta idazlea, ezta? Gari hortan nahiko homonimia handia zegoen Bernat Pila eta baita ere Etxepare mordoa. Eta antxe egon zen, bigarren buelta bat eman nion, hasi nintzen lehenbiziko orrialdek ikusten, lehenbiziko dokumentua epaik eta bat da, hori egun orrialdekoa eta bigarrena 230 horrela. Eta lehenbizikoan ja, hirugarren orrialden edo horrela, zaharberritua zegoen, nahiko gaizki irakurtzen zen, baina jartzen zuen. Y se fueron a celebrar la boda a San Michel, o San Miguel, y a la parroquia de Mosén Bernat Etxepare. Pues no, ostras, pues hori iralarren, Mosén Bernat Etxepare gutxi egonen ziren, orduan, ara, ez dakit, hau ikertu behar dut pixoa sako nago. Orduan, jarritu nuen, eta, bueno, bigarren dokumentuaren erdian lehan, edo horrela, ja, hori gertzen zen, deklarazio batean, epaiketak dira, lekuko bakoitzak egiten du bere deklarazioa, nahiko antzekoa dira guztia, baina batean, ateratzen da, aurkitzen zenuen. Ez da, orduan oso garen egun behar da, ez dakit, astuna badira ere, hor beti, alaxe. Eta orduan, jartzen zuen, arzei bat iniziotela galdeketa, ez da, eta orduan, botatzen zuen, intentó disuadirle a Joan Aranburu de que no se casara con maestre Bernat Etxepare porque era fijo de clérigo. Ze sentipen, une horretan? Jabetu zinen bere alakoan aurkikuntzaren garrantziaz. Endorfina ez da egiz zorrota edarra, bai. Bai, oso bitxia, eta gainera historia honeko korapilatxo esan zen, ez da, garaian gertatzen ziren gauzak eta horra ateratzen da, ez da, eta orduan, bueno... Interesgarria pelikula egiteko modukoa. Hemen, arestian genioena, ez da, honek eraman gaitzakeela Etxepareren lana beste begirada batekin irakurtzera, izan ere, badu salvazioarekin kezka, bekatarizatea idazten du, biztan da lehen pertsonan egiten duela, eskarmentu propioan oinarriturik egiten duela. Ez zuzen ere, hain dela urte edo gehiago, Binson izeneko ikerlari batek, olako hipotesi planteatu zuen. Filologo batek, ez da? Filologoa behar zen. Horren, erratzen zuen, bere litekena zela, bere bizipenak izatea, ez da. Baina, olako datu historikoak izan ez dugu bitartean, izaten alda ni literario batean idazten duela, eta honekin, hain zuzen ez, ukaipatu duzuna, ez da, alde batetik, bizipenen liburua dela nik uste dut. Bire bizipenak antxe daude, oso errotuak. Alde batetik, erlegio zati hortan, arimaren salvazioarekiko kezka hori, nahiko didaktikoa baita ere, bere zituen helburu kateketiko hiekin, ez da? Eta gero ja, maitasunezko zati hortan, erraten duenean, nik ere izan ditut zenbait ere amore, baina ez dut probetxuri bat ere atera hortik eta hortan ari dela, ez da? Bere bizipenak hor daudela. Nik atzematen dut, hori, alde batetik kulpa sentimendu bat, eta behar bada bere maitasun bizitza hori ez zela oso atsegina edo oso ez da emankorra izan da.